Twitchen murgiltzen hasi bazea eta komandoak zer diren eta zertarako balio duten jakin nahi badezu, hau da zure bideoa. Komandoak aginduak dira. Testu inguru honetan gure Twitcheko kanalari bidaltzen dizkiogun aginduak direla, esan dezakegu. Imaginatu gure kanalari zuzenean daramagun denboraz galdetu nahi diogula, edo norbait gure kanaletik bota nahi degula. Akzio hauei komando edo agindu deitzen diegu. Agindu hauek gure Twitch kanaleko txataren bidez egiten dira. 7 zenbakitxoan aurkitu dezakegun barra hori jarri eta segidan agindua idatzi behar dugu. Argi dago ezin degula nahi degun hori edo zein modutara idatzi. Lehen etxiak dauden agindu batzuk daude, eta interesgarri eta garrantzitsuenak kontatuko dizkizuegu. Imaginatu raid bat egin nahi dezuela. Raid bat beste kanal bat inbaditzea esan nahi du, gure testigua beste pertsona bati pasatzea. Hau da, gure zuzenekoa bukatzear dagonean, simplemente detener transmision eman ordez, lehenengo raid komando aktibatu eta gure ikusleak beste kanal batera bidali ditzazkegu. Horrela beraiek, inungo esfortzurik egin gabe eta inun klik egin gabe, guk gomendatutako kanal bat ikusteko aukera edukiko dute. Imaginatu zuen zuzenekoa bukatzear daola eta detener transmision botoitxoa sakatzeko apunto zaudetela. Txoin! Ez eman oraindik. Bilatu gustuko duzuen kanal bat, jarri zuen txatean, 7 aurkitu dezakezuten barri eta hoi, eta raid, eta segidan, eman espazio eta jarri kanal horren izena. Sakatu enter, edo bidali bezoa, eta ikusten dazute hemen goian. Ikusle bat prest dago raida egiteko Nebukai kanalari. Segundu batzuk irauten dituen atzera kontua bukatzean, iniziar raida orai emateko aukera edukiko dugu raidoi burutzeko. Eta behin emanda kanal horretara bidaiatuko dugu eta ikusle guztiak gurekin batera etorriko dira. Beste adibide bat /ban agindua da. Imaginatu zuen zuzeneko aitena izaztela eta pertsona bat sartzen dela zuen txatian eta potro joka hasten dela. Gauza itxusiak zaten txatian edo zuri adarra jotzen o dena delakoa. Txatian /ban eta adarra jotzen nahi digun pertsona horren izena jartzen baldin badegu, pitu txatian. Plap! Pertsona horri kanporatu egingo diogu, eta ezingo duguk edo gure moderatzaileetako batek kontrakoa esan arte itzuli. Imaginatu zure txata pixka troleatu nahi dezula eta esaten diezula, hemendik aurrea ez hitzein, bakarrik bidali emoteak. Jarri txatian, barratxoa eta emote only, eta hemendik aurrea bakarrik emote bidez hitz egiteko aukera izango dute. Hauek dira guretzat garrantzitsuenak izango diren aginduak. Bino beti esaten dugun moduan, kuskuxeatu, eta zalantzarik baduzue, utzi iruzkinetan. Eman like eta arpidetu kontura gure eduki eta tutorialen berri izateko. Aio!